Xabier Aranburu ondarrotarra atxilotu zuen poliziak Domekan, Frantzian. Ondarrotarra Oroitz Gurrutxagarekin batera zegoen eta hura ere atxilotu egin zuten. Parisko fiskaltzaren esanetan, biak etako kide izateagatik auzipetuak izan behar dira. Atxiloketok salatzeko, Ondarroan hainbat ekimen egin dira egunotan. Turismoa, kultura eta garapen iraunkorra izeneko liburua aurkeztu zuten Eguaztenean Mutrikun, eta aurkezpen hori egiteaz gain, Pakea Bizkaia proiektua bera eta belauntzia ezagutzeko aukera eduki zuten bertan egon zirenek. Aurkezpen hau, Europako Geoparkien astean dago kokatuta, eta dena borobiltzeko Unai Basurko Portugaleteko marinela eta kirolaria bertaratu zen. Horren arira, gogoratu Zapatuan eta Domekan ekintzak egongo direla. Zapatuan, Flixa bizitatzeko aukera egongo da, 5:00 Nautilus ikasgune geologikotik abiatuta. Eta Domekan, Mutriku hirigunea irteera geologikoa egongo da, 11:30. Markina Semengo Carmel aldizkaren egileak, Julen Urquiza eta Luis Baraiazarra Carmel Larrak idatzitako liburua aurkeztu zuten joan den Zapatuan. Horretaz gain, Patxi Uribarren Carmel Larrak, Carmel aldizkariaren 278. zenbakia aurkeztu zuen. Beste behin behi iparraldeko haizeak ekimena egingo da Lekeition, eta aurreko urteetan egin bezala aurten Euskal Herritarren arteko harremanak sendotzea izango du helburu. Gaurtik hasi eta Domekara arte hainbat ekimen egingo dira. Gaurko ekimenak esate baterako umeei zuzenduta egongo dira. EAE Lantxobe Aulesti eta Busturiako alkateek euren herrietan lehen ematen zuen besteko zerbitzua ematen jarraitzeko eskaria egin diote BBKari. 4 alkateak Durangaldeko eta Enkarterrietako beste 2 alkategaz eskari bateratu bat aurkeztu zuten herenegun BBKak Bilbon duen egoitzan. Eskaera egin eta idatzi sartzeaz gain, alkateok sinadura bilketa abian jarri dute euren herrietan. Lehartibaiko eta Busturialdeko herritar talde batek Bizkaiko Foru Aldundiak Lehartibai eta Busturialdea lotzeko prestatuta daukan lurralde zatikako plana bertan behera usteko eskatu dute. Horretaz gain, 2600 lagune helegiteak aurkeztu dituzte plan horren aurka. Herritarren ustetan, Aldundiaren lurralde zatikako planak ez du inolako egitasmo zehatzik aurreikusten eta horren bestez lurraldeko erakundearen gaitasun eza agerian geratzen dela esan dute. Horren aurrean, bestelako plan berri baten premia dagoela aldarrikatu dute. Azkenean Gernika Lumoko aurrekontuak Eguaztenean onartu ziren. Bilduk alde bozkatu zuen eta EAJak aurka. Iazko aurrekontuekin alderatuz gero, aurtengoak 2,26% murritzagoak dira. Inbertsioen atalean Astrako eraikina konpontza aurreikusten da eta horretarako udalak 360.000 euro erabiliko ditu. Lab sindikatua dituta, lanuzteak egin zituzten atzo langile publikoek. Lanuzteak 11:00 ordu batetara bitartean egin ziren Lehartibain, Mutrikun eta Busturialdean. Lanuzte hauen bidez, gobernuak aurreikusten dituen murrizketei ezetz esatea izan zen helburua. Beno gaurkoz gure aldetik hauxe izan da guztia, eta gogoratu, asteburura begira, 2 eskualdeetan hainbat ekintza egongo direla. Adibidez, Ondarroan, distantzia luzeko Euskadiko triatloia jokatuko da Zapatuan, hau da bihar, 3:30. Aulestin ere bihar,
Aulestiko bigarren motorri irteera ingo da. Eta bukatzeko, Mutrikun Domekan Arnoko 8. mendi lasterketa eta ibilaldia egongo da. Bertan, 300 lagunetik gora ibiliko dira. Gogoratu, informazio gehiago egongo dela Martizeneko hitzan eta interneteko edizioan. Bertan, bideoak, argazkiak eta informazioak aurkituko duzuen. Eta bukatzeko joan den asteko bideotxo bat ekarriko dugu gogora, izan ere joan den astean jokatu zuen Atletikek Bartzelonaren aurka Espainiako kopa, eta bertako irudiak eta bideoak jasoko ditugu jarraian. We'll do it all, everything on our own. We don't need anything or if I lay here, if I just lay here, would you lie with me and just forget the world? I don't quite know how to say how I feel. Those 3 words are said too much. They're not enough. If I lay here, if I just lay